Aupa, Ander. Kaixo, laia. Bueno, Leidei podcast honetako 7. atalan gauz, eskuragarri YouTubeen Gazteako kanalean eta EITB podcasten. Zuke World Liga jarraitzen dozu? Bai, noski, eta gainera esan behar dizut aurten gauzak superen interesgarri jarri egin direla, mid-seasona eginda, eta gainera Gabriel Medinaren itzulera daukagu, horrek gauzak superinteresgarri jarri izan ditu, eta gainera esan behar dizut olaia Euskaldunok, Euskal Herritarrok badaukagula ordezkaritza oso potentea World Ligean, hain zuzen ere Mikel Zalakain epaia dugulakoan. Eta bera da hain zuzen ere Leidei podcast honetan gure gonbidatua, beraz goazen gozatzera Leidei podcast hau Mikel Zalakainekin, baina olaia emango diogu hasiera podcast honi modu berezi batean. Hit is on, 3, 2, 1, go! Leidei, barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Mikel Zalakain, ongi etorri Leidei podcast honetara, eskerrik asko etortzearren. Aspaldi zure atzetik gabiz, ez zaude asko Euskal Herritik, baina, denbora asko ematen dozu atzerrian, ez? Bai, eskerrak zuei, onbidatxagatik. Eta bai, ni Willy Fogg moduko tipo bat naiz, buelta asko ematen diot munduari, badakit nire atxetek ibili zaretela, eta ez da izan plantoia eman nahi izan dizuedalako, Esan da hori, kanpoan egon naiz, orain dela 10 egun etorri naiz Euskal Herrira, eta Anderrek harrapatu ninduen, eta esan zidan bai edo bai, aste honetan izan barzala, eta kriston plazerra niretzako. Guk ezagutzen zaitugu, eta kaso jende askok ere bai, baina egia da hondartzetatik edo zurlarien artean oso ez ezaguna zarela bere bai. Osea, jende askok ez daki Euskal Herritar badaukagula WSL-ean hortxe puntuazioak jartzen, ez? Edo jendeak badaki, zein da zure sensazioa? Jendeak badaki hor ikurriña bat agertzen dela, eta badaki, printzipioz Euskaldun badagola ikurrin horren atzean, ez? Gertatzen da, uste nire kasuan, irrati munduan gertatzen den bezala, ez? Igual ahots ezagutzen duzu, baina gero ez diozu arpegia jartzen ahots horren atzean dagoenari. Nik uste dut, paralelismo bat eginez, niri horlako zehose gertatzen edala. Igual jendeak badaki Mikel Zalakain hor dagola, baina askotan ez dio itxura da arpegi bat ipintzen, ez? Gero ja gertukoak eta mundiokoak, urte asko daramatzalako mundio hontan, bidaiatzen, surfing munduan, eta baina nire ustez holako bai eta ez bat da, ez dakita. Zetera, urte asko daroa zuze epaiketa munduan, eta zetera llegatzea ez da izan bide erreza, suposatzen dugu, zelan izan zen hori, zure saltoa? Hau nik uste dut gauza guztiak moduan, ez? Estar en el momento cierto, en el sitio cierto, esaten dana, ez? Da gero, kasualitatea ere, nik azkenean orain dela pila bat urte ezin nintzen, nik lau anaietan zaharrena naiz, eta 12 urte daroatzen nire anai gazteenari, etxeko lehenko surfista, eta anai txikia zezenean, nire kargua zan, ona eramatea, bestera eramatea, eta garaiaietan goratzen naiz, menejunez moduko bat egiten zala, oso gaztetxoentzako, eta nik hori, anai nagusi bezala, nintzen nire anai txikiakin, eta oso gauza basikoa egiten zan garaiaietan, ez? Karpatxo bat, mai batzuk, umeak uretara, kuaderno eta boligrafoa, eta gogoratzen naiz, hori, batan bat falta zala epaitzeko, eta zu jarri zaitez hemen auta beste, eta egingo dut favorea, eta jarri nintzen. Hori zenbat urtekin? Izango dira igual, ez dakit, 25 urte bat, pasako ziren, ez dakit, gutxi gora bera, izan ditezke 27 edo 23, baina holako denbora salto bat egongo da. Eta Nikola zinintzan, eta hurrengo asteburuan ja judikao, ja esan favorea, ja eseri behar dozen mental, eta bestea. Claro, gero handikan Euskal Herriko Federakuntzak ateratzen zuen epaile kurtsoa,
Eta, bueno, egin nuen, eta auta beste, eta deitu zidaten hori Euskal Herriko mailan egiteko txapelketa batzuk, egin nitun, eta bere garaian, ni ez naiz hontan pioneroa izan, Fisi, jendeak asko zur munduan ezaguna den Aitor Agirre Mota Fisi, garaietan bazen epaile profesionala eta bazegon munduan sartunda eta oso posizio ona zeukan, bere garaian Europako burua zan, auta bestea, eta bueno, nik ez nokan berekin inolako erlaziorik, ez? Porque horre salto generazional handia daukagu fisikan nire artean. Eta bueno, hor Euskal Herri mailan gutxi gora bera hori, esango dugu numeroren bat ematen nuela, eta berak entzun zuen, eta behin ditut esan telefonoz, eta entzun dut hori, Euskal Herri mailan basabiltzala epaitzen auta beste, etorriko zara nirekin bere garaian ASP zan, ez? Bai. ASP-ko txapelketa bat egitera, eta venga, probatuko dugu. Bera bazegoen Euskal Herriko Surf Federazioaren barruan edo ASP-en Bera egonda zen, bera mundu profesionala saltu egin zuen, eta bueno, nire garaian Erpo, zure ondartzako leyenda bat eramaten zuen Euskal Herri mailako epailen historia, eta bueno, nik hori, Erporekin ikasi nun, eta auta beste, eta bueno, gauza da, Fisirekin sartu nintzela kotzean, han ezagutu ginean, ez dakat rekuerdoa Lakanora junginan, olako lekuren batera junginan, eta bueno, horraz izan nire peripula. Eta nik gogoratzen dut, hori, nire lehengo, esango dugu, txapelketa profesionala, nire lehengo txapelketa 2006an izan zen, epaile bezala, Eta gogoratzen dut, spotter moduan ibilintzala, zezopelan egiten zan bat, Jenny Flores 14 urte zituenean eta irabazi zuen, nik hori anekdota hori daukat. Jenny Flores sopelako ondartzan, egiten zen pro junior batean, ni spotter moduan, eta hori 14 urteko hori umetxo bat, eta denak irabazi zitula, eta bueno, eta horrela izan historia. Eta bueno, gero hori gauza guztiak bezala, ez, hor basabitza lanean, eta bueno, zure habilitatea jartzen dizute, hemen edo hor, ez, eta bueno, bari duri nik nahiko desente egiten nuela, eta ere nahiko karrera meteorikoa izan nun, porque 2006an egin nun ere lehengo txapelketa, 2008an lehengo CTA, mundakan izan zen noski, ni bertako nahizelako, eta 2009an ja Europatik kanpo nire lehendabiziko esperientzia, ez? Eta bueno, horrela izan zen nire... Eta noiz izan zenuen kontxo hau, izan daiteke nolabait ere ogibidea, ez? Hori apur bat progresiboa bilakatu da, ez? Hasieran egiten zuen hori hobi moduan, gero apurka ikusten zen duen, hemen badirudi nirekin kontatzen dutela, eta gero momentu bat heltzen da, non ja apostu egin behar duzun, ez? Bueno, honetara dedikatuko naiz, edo ez, haiekin ere hitz egin behar duzu, norainoko margena daukat ni mundu hontan, eta nik esango dizut, honetara hori full time, igual eramango ditut, 10 bat urte, hori da, gutxi gora bera, orain dela 10 bat urte, agian apur bat lehenago, ja, esan, honetara dedikatuko naiz. Haiek aukera eman da, ezta? Beraiek eskatu zitaten gu nahi dugu hontara dedikatu zaitezen. Eta nire ogibidean problema da, oso zaila dela beste ogibideatekin konpaginatzea, ez? Azkenean nire bizitza ez da bizitza normala, esan dezakegu, ez? Gaur Hawaii, bihar Australian. Txarra ez da ere, Mikel, porque, badira 11 toki munduan zehar, eta Hawaii, Ego Afrika, Australia, ez tekit. Zure ametxetako lana da? Ez dakit nire ametxetako lana izan. Nik ez nuke horrela deskribatuko. Surfak asko eman dit, hori niretzako beti daukat oso presente, ez dakit itxuliko dean eman didan guztia, baina nik ez naiz oso idilikoa edo ametxetako ondartza, olatua, lana eta horrelako salea, ez? Egia da asko eman didala, gaur eguna izena berak eman dit, baina nik ere uste dut asko eman dio dala. Azkenean, zuke, kanpotikan oso idiliko, oso polita ematen du munduan zehar bueltak ematea, ez da inpolita, egia esan, baina badauka bere sarma, surfak asko eman dit, nik surfari ere asko eman diot, eta horko balantza hortan ibiltzen naiz, ez? Zuk eman nik ere hartu, eta nik uste dut horrelako balantzak funtzionatzen duela. Baina, guazen bebai zera alderdi positibo horretaz berbaitera, ez dakit, iristen zara, orain urtarrian egiten da lehen hau abenduan egiten zan, paipeko txapelketa iristen zara Hawaira, eta imaginatzen du leidei egun horietan hartuko zenuela tabla eta ez dakit.
Bai, Surf egiteko aukera dago? Segun eta ze txapelketetan aukera gehiago edo gutxiago dago. Vale, zetetan normalean waiting period luzeagoa da, eta jendeak ulertu desan adibidez badazkazu 12 egun, 4-5 egunetako lan egiteko. Vale, normalean tarte hortan saiatzen zara egunik onenak aukeratzen, eta egun horietan lanean tope zaude, eta beste egun erdi modukoetan, libre daukazu. Zu hor, egun horiek, zure modura antolatu ditxaskezu. Vale? Askotan ze gertatzen da, oso saturatuta zaudela. Eta azkenean, edo batxutan egin eduzuna da, kontrakoa. Osea, itxasoa hemen dago, nik golfera, edo mendira, edo paseoan, edo dana dalakoa. Azkenean, buruak ere, berrik bak behar duelako. Baina bai, segun eta sexapelketetan, aukera daukazu, zuk bainito bat emateko, eta beste, eman dezagun Hawaii baten, normalean ere Hawaira adibidez, esoaz txapelketa bat egitera, normalean 2-3 egiten dituzu, hilabete terdi 2 hilabete eman dituzu. Tartean denbora, Bueno, tartean, egoten da denbora, surfeatzeko, alboko islara juteko pare bat egun ondo antolatzen baldin badezu. Bai, surfeatzeko aukera egoten da zetetan. Zetetik kanpo komplikatuagoa da. Hor challenger mundu hortan, bigarren maila hortan, oso intensoa da gauza. Altzen zara, manga, txanda pila bat, hasi bukatu, abioia, urrengo txapelketara, hori intentsitate asko dago. Eta, bueno, moldatzen gara, guk edo nik beti tablak eramaten ditut, bada espada, han egoten dira nirekin, tartetxo bat saiatzen surfeatzen, batzutan ez du surfeatu nahi eta ez du surfeatzen, baina, bueno, dinamika gutxegora jendeak ulertu desan, horrela funtzionatzen du. Eta zer euki behar da epaie maila horretara igatzeko? Ose, azkenean, zenbat sarie, zenbat epaie munduan, mundu guztian, edo setean? Nire mailan ibiliko gara, ez dakit, mundu mailan, zango dizut, 15, 20 bat. Surflariak baino gutxiago, oza, zaiagoa da, epaia bilakatzea. Oso talde selektiboa da. Ez dizut, Europa mailan oraintze bertan, top mailan ni egongo naiz, erdi mailan egon daitezke beste pare bat 3 pertsona, eta, bueno, hola kontinenteka, ez? Orduan, ez dakit, 15, 20 bat, zango full time, top profesional epaile, holako zeo zer. Zer behar den? Ez dakit. Denetarik apur bat nik uste dut. Kriterioa. Intuizioa edo... Nik esaten dut feelinga behar dela. Vale, feelinga eta, gero, feelinga zer den deskribatzea, bakoitzak bere deskribapena dauka, ez? Nik uste dut auki behar duzuna feeling kopuru handi bat, gero profesionala izan behar zara, oso argi auki behar duzu zertan ari zaren eta horretarako zer egin behar duzun, oso zentratu egon behar zara, ez dakit, nik horretarako oso maniatikoa naiz, nik badakit hau nire pasiba bala eta aldi berean nire lan bidea, orduan denbora asko dedikatzen diot horreri. Eta gero zuk ere zurekin lan asko egin behar duzu, fizikoki ondo egin behar duzu, mentalki ondo egin behar duzu, esan dizut, nik ez da gauza bakarra, osea, gauza txiki edo potolo asko ensalada berdinean, eta gero hori ondoko jatzea, ez? Gero zure inguruan ere talde eta pertsona egokiak eukitzea, prozesu edo mundua ezagutzea, porque azkenean ere, nire mundu honetan bakardade asko dago. Azkenean... Nola bakardadea? Bakardade momentu asko daude. Adibidez, bakarrik bidaiatzen duzu, ez dakit, hotelean bakarrikan zaude, zure taldearekin elkartzen zarenean, bata australianoa da, bestea brasileñoa da, beste sudafrikanoa da, zaila da hainbeste kultura ezberdin, sinergia horiek kuajatzea, orduan, niretzako bakardade hori kontrolatzea eta horrek zuri kaltez egitea, hor kontrol mindset hori eukitzea oso garrantzitsu da, niretzako, eta horrek nolabait segurtasun bat ematen duzu horren gainean beste guztia ez dakit eraikitzeko, ez? Gero hori presio momentuetan ondo funtzionatzen duzun pertsona izan behar zara, porque azkenean presio asko dago, munduko surflari honenak, dirua jokoan, titulak jokoan, kontratuak, karrerak, eta guzti horrek
pertsona individu bezala ez afektatzea edo hori manejatzea ere, ba, bueno, jakin behar dezu. Bueno, esaten zut, olako mix moduko bada. Guazen horren inguruan berbaitera bebai, ze askotan ikusi izan dugu, igual txanda bat galdu eta zurlariak kaskartu egiten direla, ateratzen dira eta kolpeka, ez dakit, epaien gana zuzendu egiten dira horrelako kontuak gertatu egiten direnean. Ze beti, azkenean, surfa epaitzea oso lan subjetiboa da bebai, eta oso gogorra, oso zehatza izan behar duzu, ez dakit, eta igual gaizki ulertuak egon daitezke bebai, edo ez dakit, uretatik ateratzerakoan askotan ikusi izan ditugu zurlariak oso haserre eta tablak apurtzen, eta ez dakit, irainka bebai. Niretzako nik normaltasunez hartzen dut. Azkenean polemika edozein kiroletan, goi mailako kiroletan existitzen da. Eta surfa ez da gortaz aparte. Zenbaterainoko polemika dagoen, badana bezala, segun eta zerekin konparatzen duzun. Polemika dagoela? Bai. Zurlariak batzutan azterretzen direla? Bai. Batzutan etortzen direla eta, bueno, a ber, azaldu idazu hau zergaitikan eta ez bestea? Bai. Baina, kirolaren parte da, ez? Nik ez diot bestelako munduko garrantzirik edo, ez dakit, futbolarekin edo saskibaloiarekin edo formula batarekin konparatuta, haiek ere badituzte kriston polemikak eta, bueno. Zuek harremana daukazue? Harreman zuzenea daukazue zurlarekin? Bueno, harremana daukazu, harreman esan dugu profesionala, ez dago ondo ikusia eta ez da profesionala, zuk epaitu behar dituzun horiekin, lagun moduko erlazio bat eukitzea. Gertatzen dana da, bueno, azkenean urteen joan etorriarekin, askotan igual zure ondartzako zulbari badalako, edo, bueno, dana dalakoak, bueno, gertutasun bat badaukazu, ez? Baina, bueno, horrek ere limite bat euki behar du, ezin ez berarekin, ez dakit, oporretan joan, edo afaltzera joan, ez? Azkenean gauza normala izan daiteke, baina, bueno, kanpotikan ulertu behar dugu, ez dala ulertuko, ez edo gaizki ikusita egongo dela, baina normala da, ez dakit, futbol arbitro bat ez da jango, ez dakit, atletikeko jokalarekin afaltzera, ez jendeak ez luke ulertuko, gure kasuan, gauza berdina. Epaik eta mundu azken finan oso zaila da, zu komentatu dozu, saskibaloian, futbolean, denetan daude gatazkak eta polemikak, baina surfaren inguruan, Anderrek esan duen moduan, subjetibitasun puntu hori handiagoa da? Edo zer bereziki, olatu batean ikusten dugunean surflaria, zer puntuatzen da? Badaude irizpide batzuk edo... Testu ingurua analizatu behar da. Hori oso galdera tipikoa da. Osea, eske surfa oso subjetiboa da. Hori da mundu guztiak esaten duen gauza bat. Nik Mikel Zalakain iritzia guztiz kontrakoa da. Nik uste dut askoz ere objektiboa dela, jendeak uste duena baino. Eta polemikarekin lotuta, zuk azkenean kronometro batek edo marra batek diktatzen ez duenean, nork irabazten duen, nor gelditzen den bigarren lugarren danalakoa, subjetiboitatea beti egongo da hor. Bai futbolean, saskibaloian, surfan, rugbian, zergaitik, azkenean pertsona batek edo batzuek, momentuan erabaki bat hartu beharko dutelako. Bale. Subjetibotasuna horrela ulertuta, badago, noski. Baina azkenean, guk egiten duguna da kriterio baten arabera, olatu batzuk analizatu, eta horren inguruan, emaitza batzuk eman. Baina nik esango dizut, irizpide horiek zeintzuk dira, azkenean, adibideren bat. Oso teknikoz izatea arren, eta jendeak ulertu desan, guk bilatzen duguna da, zurlariek edo kirolariek, maniobrarik zailenak, teknikoki zailenak, olatuen parterik zailenetan egitea. Eta areta maniobra gehiago, saltaisun handiko maniobra gehiago, batera ipini, geroz eta hobeto. Azkenean, gero gertatzen da, puntu batera heltzeko bide bat baino gehiago dago. Surfan, guk ez dugu kantitatea bilatzen, guk bilatzen duguna da kualitatea, ez? Osea, ez da maniobra asko egin behar, edo bai, depende. Olatuak eskatzen duena bai, ez? Azkenean zuk egin behar duzuna da, kalitatea dituen performanceak erakutsi. Eta horren arabera, zuk egiten duzunaren arabera, eta besteak egiten duten arabera, epaileak egiten dutena da, konparatu. Zuk hau egin duzu, besteak hau egin du, zer da zailagoa edo zer dago hobeto egina, zer da hobea, eta zenbat hobea edo kerragoa den.
zurea 6 baldin bada eta bestea hobeagoa baldin bada, zer da, asko hobea, apur bat hobea, konparagarria. Orduan, gure lana hortik doa. Behanek, claro, hau esango dizuet, futbola subjetibotasun puntu bat baldin badauka, eta hortan ados baldin badaude, bagaude, pertsona bakarra dago. Surfa subjetiboa da, baina 5 epaile daude. Orduan, subjetibotasun hori ere, nola murrizten da. Gertatzen dana da, jendeak ez du ulertzen, porque surf azkenean, kirolariak erakusten duen parte artistikoa da epaitzen duguna. Beste kiroletan normalean da, beste alderdi fisikoagoak, ezin den azkarrena, edo gol bat, edo zenbat puntu sartzen dituzun. Orduan, bueno, surfak beriztasun hori dauka, ez? Kirolariaren parte artistikoa analizatzen da. Eta gertatzen dena, parte artistiko hori ona izateko, fizikoki ondo egon behar duzu, tabla honak edu behar dituzu, itxaso irakurtzen jakin behar duzu, Orduan, bueno, ez dakit. Egun, zetean zein da artisteena? Denak eta bat, eta inorrez. Ez que hori da... Zuk ezin dezakezu... nola esan... katalogo batekin joan. Bai. Bideotan ikusi duzulako. Ez dakinorko revistatan surfista hori promozionatzen daudelako. Porque azkenean, mangasi baino lehenago, arrara ingo zait besteak irabaztea, porque azkenengo hilabetean, revistetan Italo Ferreira adibide bat. Italo Ferreira ateratzen dute denbora guztian. Bere oporretan zelako aireoak egiten egon diren. Eta... Bueno, baina badakizu euskaldunok oso apustu zaleak garela. Bai. Porra egitekotan, oraindik ere, ez dakit, season erdian egongo gara, ez? Sasoi erdian egongo gara. Orain kortea egin da, eta hau da, kortea eta ostean lehenengo txapelketa. Zer deritzozu korte... Ez, baina, egon. Top 5 hori, 3 zeintzuk ikusiko ditugu. Ez dakit. Nik hori ezin dituz esan. Jakingo banuke, ez nintzen hemen ezerita egongo. Claro. Retabet edo horrelako batetan egon nintzen, diru pila sartu, irabazi, eta listo. Ez, azkenean, eta hori, baina, azkenean, badazu gertatzen den, askotan surfistok uste dugu gure kirola, beste kirolak baina askoz ere ezberdinagoa dela. Eta hori ez da egia. Beriztasun batzu dazkagu, gure kirola itsasoan egiten dalako, medio natural batean egiten dalako, eta hori argi dago oso kirol gutxitan ematen dana, baina kirol moduan ez dagoen beste ezberdintasun, eta zeintzuk izango dira top 5. Ez nik aldetzen dizuta, nik badaukat fantasi bat, eta ez dakit. Bueno. Baina pailak adibidez ezin dezakegu fantasia auki. Ez? Ez. Debekatu daukagu, bai. Benetan, bai? Baina logikoa da. Bueno, logikoa da, bai. Sekretuan eukiko du, baina. Gustokoena, denak eta bat ere ez. Nik ezin, imaginatu, epailak izan du, John Flores da bere surfistarik maitagarriena. John Flores beste baten kontra jodanean, honek esango du, honeko beto egin du. Gure buruak ez duela funtzionatzen. Eta adibidez orain kortea izan da, eta sorpresa pila egon dira. Aurrek urtean, Fresleko finalan egon ziren, bost egon ziren, ez? Horko bik, maila galdu dute. Conner eta bestea izan da... Australian gazteak. Bai, Zibilik. Hoiek egon ziren aurreko urteko finalean, eta orain bigarren maila daude. Imaginatu. Zeinek jakingo zuen hori. Edo Owen Wright bat, bigarren maila jaitzi da. Orduan, zatizut, zeinek irabaziko urrengo urteko Championsa. Ez aidazu eta jongo naiz eta pustu egingo dut eta listo. Bigarren maila hori aipatzen dozunean, berez ez da bigarren maila futbolean bezala, ez? Osea, urrengoko urtean ZT-tara joan algo dira dibes Owen Wright, edo ez? Edo barriro behetik hasi behar zara? A ber, jendeak ulertu desan, ni bigarren maila esan dizut, jendeak ulertu desan eta gaur egunean historia montatuta nola dago. Esan dugu, Champions Liga edo munduko 34 zurulari onenak ZT-an daude. Vale, aurten berrikuntza bat egin da, non lehengo 5 txapelketen ostean, 34 zurulari horietatik 24 lehengoak ZT hortan geldituko dira urte bukaera arte. Urtean zehar 10 proba daude, plus finala.
Orduan, zuk lehenengo boste txapelketen ostean, 24 lehenengoen artean sailkatu baldin bazaude, garantizatu dakazu 10 txapelketa egitea urte hortan. Eta 10 txapelketa horien ostean, lehenengo bostetan baldin bazaude, finalan dira jungo zara. Nesketan 16 dira, ez? Nesketan gutxiago dira 16, kortea 10 dira, eta finalera 4 uste. Vale? Memoria sarien ez numerotan, baina, bueno, azkenean sistema berdina da. Vale, ze gertatzen da, 24tik bera gelditu direnekin. Nik esaten dudan, bigarren maila hortara jaizten dira. Bigarren maila edo surflani munduan Challenger seriak dira. Vale, hor, Challenger serie hortan lehiatzeko bi modu daude. CT-tik jaiztea, edo zure kontinenteko ligazkan lehengo 10etan gelditzea. Euskal Herri mailan oso ondo geratu dira, ez? Liga horretan. Bueno, badago euskaldun bat lortu duela Europa mailan lehengo 10etan egotea, ordun horrek lortu du Challenger serie horietara jutea. Eta nesketan bi. Eta nesketan... Nadia eta Garasi lortu dute. Nadia eta Garasi. Eta gero, Ariane eta Letizia adibidez, Wilkarrak lortu dituzte, eta adibidez, hasierako bi proba horietan egon dira. Vale. Orduan, ze gertatzen da, Challenger serie hortan, dazkazu ZT jaitsi diren 10 horiek, eta adibidez, Europako 10 honenak, Australiasiako 10 honenak, Sudafrikako 10 honenak, eta horrela, egiten dituzte 86 surflari. Hor beste 8 proba daude. 8 proba horien bukaeran, lehengo 10ak, urrengo urtean zetera egoko dira. Orduan, aukera daukate hauen raio eta hauek berriro klasifikatzeko, bueno, orain, 8 proba horietan lehiatu behar dira, 10 lehenetan galtzen badira, urrengo urtean berri ongo dira. Orduan, zaiena da, behetik hasten diren surflarientzako zetera aigatzea, zaiagoa da, behintzat, aurten. Bai da, egia esan ez, porque denak hasten dira puntu berdinekin. Orduan, lehenengo challengerra snapperin izan da. Hor, danak hasten dira 0 puntuekin. Bai Owen Wright eta bai Adura Matreain. Osea, baldintza berdinetan. Eta gero, segun eta zuze emaitza lortzen dezun, rankinean gora edo bera gongo zara. Kasu hontan, ez dakit memoriaz be, segurazki Adur Owen Wright baino hobeto gongo da gaur egunean rankinean. Asko falta da. Baina Adurrek adibidez uste dut pare bat manka pasatu zituela snapperrean. Owen Wrightek ez dakit bat pasatu zuen. Dana dalakoa. Azkenean, zuk egiten duzun arabera, puntuen arabera, gorago Hombre, hori, aukera badabe bai, atzetik datozenek eukin dezaten bai aukera, lehenengo mailan edo zete horretan egoteko, osea, ez? Horra aukera denentzako da berdina, zure mailak emango dizu zetean egon edo ez. Adurrek lortu du munduko 100 honen artean egotea, eta orain, berak erakutsi behar du, edo txapelketek erakutsiko dute, bera zen nibeletan dago. Urte bukaeran, azkenengo challengerra Jaleiban da. Jaleiban ikusiko dugu, Adur gelditu da, 72, edo gelditu da 8. 8. gelditu zara, premio, urren urtean, zetera jongo zara. Bueno. Ikusiko dugu beste euskaldunen bat. Emakume zein mutil, zein gizon. Beste aritzaran bururen bat eukiko dugu laster, edo zail dago asuntoa. Arrobia zelan dago. Nik euskal surfaren osasuna oso ondo ikusten dut. Nik pertsonalki, baina ere hankak lurrean auki behar ditugu. Jakin behar dugu guk zer garen, nondik gatozen eta noragoa zen. Orduan, eske gu ere oso pikotakoa gara. Ematen du urrengo urteetan aritzaran buru bat ez baldin bada ateratzen, ja euskal surfa ez da existitzen. Eta ez da hola. Orduan, ere perspektiba batekin ikusi behar dira gauzak. Eta nik adibidez orain dela 10 bat egun Australiatik etorri naiz, eta asteburu hontan ere Zurriolan Grossen euskal zirkuito egon da, ni bertan egon naiz, porque etxean baldin banago gustoko dut, eta uste nire beharra ere badala etxeko laguntzea, eta etxekoak ikustea, eta euskal surfa zuzenean ikusi, eta nivela eta gaztak nola dauden ikustea. Eta nik esaten nien, norbaitek adibidez Europa mailan rankinak ikusten baldin baditu, hor Pro Juniorretan, bai emakumezkoetan eta bai mutilezkoetan euskaldu bat dago lehenengo postuan. Eta lehenengo 10etan, mutiletan egongo dira igual 4 edo 5 euskaldun gazte, eta nesketan beste 2 edo 3. Orduan, etorkizuna berez ona daukagu, claro, hortik.
IAZ-era norbait igo den, bueno, oso zaila da. Nik esango dizut, adibidez, Osasuna batek ez badu Champions Liga edo Liga irabazten frakaso bada, ba niretzako ez, norbait etzat izango da. Edo Atletik edo Realak ez badu hori, Liga irabazten zer da, frakaso bat? Ez. Orduan, niretzako Osasun surfistikoa Euskal Herrian oso ona da. Gazte desente datoz, nik ere ez dut uste hori kasualitatearen gauza denik, nik ez dut kasualitatean asko sinesten, orduan nik uste dut Euskal Herri mailan gauzak ondo egin direla, hori, kirol mailan antolakuntzak, txapelketak, teknikariak, eta hau eta beste urteen, azkeneko 10 urteetan oso ondo egin direla, eta horrek orain azkenean frutu bat eman du. Nik ez dut uste kasualitatea denik esaten zutena. Top 10ean 6 euskaldun egotea. Horrek zergaiti bat dauka. Eta nik uste dut, hori, gauzak ondo egin direla, gaztek hemen daukagun sistema, profesional munduan dagoen sistema berdina dela, orduan, kanpora ateratzen direnean, beraientzako ez dago aldaketan dirik. Azkenean aldatzen dira kontrarioak, baina sistema berdina da, epaile maila berdina da, speaker maila, notak zuzenean, auta beste, olatu desente honak, mundakan finala, bueno, ja poso badaukate. Plus, beraia daukaten habilitate eta kalitatea. Azkenean gu, Euskal Herria oso toki txikia da mundua, baina aldi berean, proporzion kalidad-prezio, hori ere analizatuko bagenu, oso rankingan goian. Oso goian. Denbora aurrera doa, beraz, salaketarekin joango gara, podcasta entzun badozu zure bidai baten denbora pasateko, salaketa eskatzen diogu beti gure gonbidatuei, zer surfaren inguruan amorratzen edo gustuko ez dozun, edo aldatuko zenuken zer. Salaketa nahiko txitxuzia da, edo potoloa da, nik ez dakit. Handerri polemika gustatzen zaio, eta orduan salaketa. Loiburuak. Nik ez dakit salaketa den, baina nik faltan botatzen dudana, da surf mailan daukagun elkartasun apurra. Azkenean nik ez dakit surfa kirol individuala dalako, nik hori faltan botatzen dut. Gure artean ez gaude elkartuta. Surfariak uste du olatua berea dela, ondartza berea dela, pikoa berea dela, eta hori niri horrek, ez dakit, nola baiteko, ez dakit, kritika edo pena, edo, aldatuko nuken zerbait da, ez? Gure artean elkartuago egotea, uste dut, denontzako neurgarri izango zela, ez dakit. Esaten zut, ondartzara joaten garenetik, non ondartza ez da surflariena. Ondartza da, arrantzan daudenena, eguzki hartzen daudenena, buceatzen dagonarena, 70 urte eta golfean ari denarena, baina, garo, surfistak uste dugu guzti horren gainetik gaudela. Guretara sartzen gara, pikoan jartzen gara, eta uste dugu pikoa gurea edo gure lagunarena bakarri dela. Eta seria datorrenean eta ona datorrenean, hori nirea da, gero zurea eta gero ikusiko dugu. Mentalitate hori oso barneratuta daukagu. Eta nik, horri, eta gure artean ez dugu askori laguntzen. Eta gizaila dela mundu aldatzea, baina guk gure mundillo txiki hori aldatzea badaukagu, eta nik hori falta motatzen dut. Mundu mailan ere lokalismo asko aldago? Lokalismoaren inguruan hitz egiteko beste podcast bat beharko genuke, ez? Baina, nik lokalismoa ulertzen dut, eta uste dut bere lan egiten duela. Baina lokalismo esan dezagun, behar moduko lokalismoa. Ni mundu mailan ikusten dudan lokalismoa, eta adibidez Euskal Herri mailan ikusten dudan lokalismoa ez da berdina. Nik adibidez lokalismoa ulertzen dut eta defendituko dut, porque azkenean zuk zure hondartzan egunero surfeatzen zaudenean, nolabait arraigo moduko edo zeo zer sentitzen duzu, eta hori defenditzen duzu, eta lehen esan dizutena, hori ere defendagarria da modu positibo batean. Nik ulertzen ez dudana da, adibidez, lokala izan nahi duena, bere hondartzan, alboko hondartzan, oporretan doanean, eta hemen hori asko ematen da. Orduan, eta mundu mailan, nik, adibidez, Hawaii bat noanean, ulertzen dut kolako azkena izan bar naizela. Eta naturaltasun esartzen dut. Ez dut inolako frustraziorik eramaten.
argi daukat, errespetatzen dut eta ulertzen dut. Edo Brasil batera noanean, edo denalakoa, Jeffrey Soy batera zoazenean, beraik lokalismoa modu naturalagoan eramaten dute. Eta guk ezberdin. Baina, bueno, hori beste debate bat. Bai, utziko guzti podcast baterako. Beste behin etorri behar zara. Hori da. Gonbidatu guztiei esaten dieguna. Zera, agur esateko kanta bat eskatu behar dizugu, beraz, zergatik aukeratu duzu aurkeztu behar diguzun kanta. Bueno, ni aurretik doa ez naizela oso musikazalea, osea, ez naiz, musika edo playlist eukitzen duen horietakoa. Bere garaian bertsozale edo pseudo bertsosalea izan nintzen, baina salea izateko jarraitasun bat eman behar diozu, eta gaur egunean ez diote ematen. Baina, bueno, nik gogoku doan abesti bat da Ruper Ordirikaren zaindu maite duzun hori, ez? Eta, bueno, letra entzuten baldin baduzu hor badaude pare bat esaldi, niretzako asko representatzen dautenak, edo batez ere igual Euskal Herritik kanpo nagoenean. Herrimina, ez? Herrimina edo nire tokian jartzen nautena, esaten dute zenek esan Euskalduna izatea, ez hobe, holako zerbait esan du kantak, ez hobe aukeratuko banu munduko irritar izatea, ez? Eta azten zara hortan pentsatzen, eta egia da, Euskaldun izatea ez da erreza, baina, bueno, aldi berean gauza asko ematen dizkizu, ez orduan. Bueno, ez dut esango bajoia daukadanean nipintzen dudala, baina entzuten dudanean, ostras, powerra ematen dit, ez da, gero hori, zaindu maite duzun hori, askotarako balio du. Pertsonentzako, tokientzako, olatuentzako. Orduan, bueno, niri behintzat, nahiko ondo tortzean txute morala da, ez, entzute dudanean. Guapoa, guapoa. Ba, listo, eske, emango genuke hemen orduak eta orduak berbaiten, Mikel, eskerrik asko etortzea. Mi esker, eta beste behin etorri barzara, ze hemen gai asko geratu dira tinteroan. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Iritzi helduak ustean